Bai, kaixo, egunon. Bueno, gaur bideo labur honetan ikasleen ordezkaritzari buruz hitzengo dut apur bat, batez ere azpimarratzeko zein den ordezkari baten lana eta garrantzia, eta erabaki hartuko duzuen egunean, horren inguruko erabakia, apur bat erabaki hausnartua eta meditatua izan dadin. Printzipioz ikasleen ordezkaritza arautzen da Deustuko Unibertsitateko ikasleen araudian. Hor dator, goiti bera araututa, zehaztasun guztiekin, eta nik gaur hemen gidalerro batzuk bakarrik azalduko dizkizuet, ideia nagusi batzuk argi izteko. Ordezkaritza arautzen dute, osatzen dute talde ordezkariek eta ordezkari ordeek. Horik osatzen dute fakultate bakoitzean, maila bakoitzeko ikasleen ordezkari zuzenak izango dira, eta hautatzen dira talde horretan erroldatuta dauden ikasleen aldetik. Ikasleek eurek aukeratzen dituzte euren aldetik. Horregatik inportantea da momentu horretan, erabaki hori hartuko den momentuan, apurbet hausnartzea, pentsatzea, gelditzea, eta jakitea zer den ordezkari bat, zertarako dagoen, zer egingo duen nigaitik, eta horren arabera zer nolako ezaugarriak izan beharko lituzkeen. Eskatuko zaio lehenengo gauza izango da presentzia izatea. Hau da, normalean gelan dagoen norbait izan beharko litzateke. Ikaskidekin harreman zuzena daukan norbait. Ez izatea noizean behin ikusten dugun pertsona. Horretaz aparte, kontutan hartuta taldearen interesa defendatuko dituela, ordezkari hori izan beharko da pertsona arduratsua eta konprometitua. Hau da, beraren interes pertsonalen gainetik taldearen interesak zaintzen dituena. Eta azkenik, bestalde batetik, ikaskideen interesak edo ikaskideen arazoak planteatuko dituenez, ikaskideekin laguntasun erakutsi behar du, elkar ulertzeko gaitasuna izan behar du, empatizatzeko gaitasuna, eta horren arabera aukeratuko dugu gure ordezkaria. Ze eginkizun, ze eskubide eta ze bete behar, beteko ditu figura honek. Eskubide dagokienez, beraren zeregin nagusia da, ordezkatzen dituen ikasleen bozera mailea izatea, eta ikasle horien arazoak, reklamazioa, kesak, helaraztea, bai irakaslei eta bai organo akademikoei. Eta kontrara, ordezkatzen dituen ikasleentzat interesgarri izan daiteken informazioa jaso eta eurei azaltzea. Horretaz aparte, kidean hitzeko organoetan parte hartu beharko dute ikasle horien izenean. Adibidez, klaustroan bertan, ikasleen ganberan, fakultate kontseiluan, organo anitzetan. Hori, eskubide dagokienez. Bete beharren aldetik, euren bete beharrak izango dira, ordezkaritza karguak normalean dakartzan bete beharrak. Ildo horretatik, informazioa jasoko dute, eta ordezkari izategatik jasotzen duten informazio hori lehenengo eta behin modu responsable batean, modu egokian gestionatu beharko dute. Isilpedean gorde isilik mantendu behar dena, eta kontrara, aldi berean informazio hori ikaslei helarazi beharko diote, bai kidean hitzeko organo horiek hartutako erabakiak zeintzuk izan diran, erabaki horietan ikasleen planteamendua zein izan dan, azken emaitza zein izan dan, informazio hori guztia plazaratu eta azaldu ikaslei. Eta bestalde batetik, Deustuko Unibertsitateko ondasun eta eskubideak orokorrean babestu eta defendatzea. Hori dauren zeregina. Zelan ordezkatzen dira, zelan hautatzen dira, ordezkari hauek. Deialdia idazkaritzatik egiten da beti. Idazkaritzak finkatzen du egun eta ordu bat, dekanatoari jakinarazten zaio, eta dekanatoak jakinaraziko dugu noiz eta zein ordutan izango den hautaketa hori. Lehenengo pausoa izango da egun eta ordu horretan gelan mahai bat osatzea, mahaia eratzea. Mahai hori osatuko dute klasea eman beharko lukeen irakasleak, hori izango da zuzendaria, eta gero bi ikaslek jardungo dute bokal moduan edo laguntzaile moduan. Normalean izaten dira gelako edo zerrendako lehena eta zerrendako azkena. Mahai horrek egin behar duen lehenengo zeregina, beteko duen lehenengo funtzioa izango da begiratzea kuoruni dagoen edo ez, aurrera jarraitu izateko. Kuorun hori finkatzen da araudian bertan, zehatz-mehatz, lehenengo deialdirako kuoruna zein den, bigarren deialdirako kuoruna zein den, printzipioz lehenengo deialdian eskatzen da bertan egon behar direla erroldatuta dauden ikasleen gehiengo osoa, hau da, erdia gehi bat. Beraz, oso importantea da, egun horretan klasera joatea erabaki esanguratsu horretan parte hartzeko. Gerta daiteke egun horretan ez doazela ikasleak eta horregatik, kuorunik ez egoteagatik, talde hori ordezkaritza gabe geratzen dela. Beraz, oso importantea egun horretan ikasleak joatea. Kuoruna lortu eta gero, hautaketa bera hasten da, botazioa egin behar da, gelan bertan,
Horretarakoan egongo dira papeletak, urna batzuk, zerrendaz deituko zaie ikaslei eta boto ematen joango dira. Ikasle laguntzaileen bitartez, boto hori zenbatuko dira eta akta batean jasoko dira emaitza guztiak. Akta hori dekanatora eraman, ikasleen errektore ordeak berretziko ditu emaitzak eta bertan egunean jakingo duzuen nortzu diren zuen ordezkari eta ordezkari ordeak. Beraz, prozesu azkarra, arina eta transparentea. Ordezkari horiek gelan zuekin izango duten harremanaz aparte, organo esanguratsuetan ere parte hartzen dute, adibidez, fakultateko ikasleen ganberan. Ganbera hori osatzen dute fakultateko ordezkari eta ordezkari orde guztiek. Eta horren zeregina da, fakultate osoko ikasleen ordezkaritza koordinatzea. Horrekin batera, egongo litzateke unibertsitateko ikasleen ganbera. Eta horrek bestalde, izenak berak dioenez, egingo duena da unibertsitate osoko ikasleen ordezkaritza koordinatzea. Hori izango litzateke, beste hitz bi apur bat laburtzeko ideia nagusiak, alde batetik oso importantea dela ordezkaria zer den jakitea, ordezkaria zuen bozeramailea izango dela, beraz zeuen arazoak, zeuen proposamenak plazaratu nahi badituzue ezinbestekoa dela ordezkari egokia aukeratzea, eta horren aldetik bigarren ideia nagusia, erabaki hartu behar den egunean proposatzen dugula klasera joatea eta parte hartzea. Jai hartzen baduzu egun horretan, gerta daiteke gerora begira, biharretzi ez izatea ordezkaritzarik eta zuen proposamenak bertan bera geratzea. Eskerrik asko.